Donostian gaur piztu dituzte Eguberrietako argiak. Kale jira alai baten ondoren, Pirritx eta Porrotx arduratu dira horretaz argiak pizteaz. Donostia ere jada Gabon giroan murgildu da beraz. Hantxe izan da Nere Alias. Pirritx eta Porrotx argiak piztearen arduradunak. Ze poza, ez da? Ba, ikaragarria egia esan, argitasun behar pixka bat badugu Euskal Herrian, eta, amonak esan digu, bai, zoazte Donostiara argiak piztera! Baina batez ere, esan digu, argia eramateko argirik ez duten. Hori da? Horregatik gogoratu gara, Ziburuko kaskatorenea. Kaskarotenea. Ikastolako lagunetik. Bai. Eta gero batez ere, Gabonetan maiaren bueltan biltzen darela. Bai, batzuk, ez dute zer janik. Oize, horiekin. Gipuzkoako elikagaie bankuarekin. Aizue, orduan hori da Olentzeroi eskatuko jozuena aurten ze. Olentzero etortzeko oso gutxi geratzen da, Bai. Joan dan urtean ekarri zizkion Porrotxi 5 kilo ikatz. Azerretu zan ireki lagundu nion oparietan lasituak egiten eta opariari lasitu inbarrean astuaren izatxari egin dion. Bai. Honezkero adiskidetu da, Bai, adiskidetu da. Eskerrak. Aizue, ze irutzen gure ikusentzule guztiei eta Xabierri mutxu bat bidaltzen balin badiegu. Hortxe daudela dena guri behidata, bai? Izarretaraino maite zaituzteguta! Pilla, patata tortilla, lechuga, tomate eta nocilla, porru, patata papilla, eta zuen lagunak, aceituna babarrunak, urdaiaz piko kroketa eta chorizo plaplonak izango gea. Agur denei, aio! Horiek denak jan behar baldin badituk, Porrotx.